Kaixo guztioi, ongi etorri bideo honetara. Gaurkoan, birusak. Zer da birus bat? Lehenik eta behin, jakin behar dugu ez dagoela argi birusak bizidunak diren ala ez. Birusak ez dira gai haien kabuz ugaltzeko. Izan ere, zelula ostalari bat behar dute horretarako. Hori dela eta, dudatan dagoea bizidunak diren, edo ez. Gainera, organismo baten zelula bizien barruan soilik erreplikatzen diren agente infekzioso txikiak dira. Bestalde, birusek material genetikoa dute. Hau da, birusaren kopia gehiago egiteko beharrezkoa den informazioa daramate. Material genetiko hori proteinazko geruza baten barnean dago kokatuta. Azkenik, birusek era guztietako izaki bizidunak infektatu ditzakete, animalia eta landaretatik mikroorganismotaraino, bakterioak eta arkeoak barne. Orain jakinda birus bat zer den, nolakoak dira? Birus partikula oso batek birioi izena hartzen du. DNA-az edo RNA-az dute osatuta informazio genetikoa, baina inoiz ez biak batera. Kapside izeneko proteinazko babes geruza batez inkuratuta egoten da birusaren informazio genetikoa. Are gehiago, birus batzuek lipidoz osatutako bilgarria izan dezakete kapsidearen gainetik. Hau oso ohikoa da animaliak infektatzen dituzten birusetan. Bestalde, bilgarririk gabeko birusak, birus bilusiak alegia, erresistenteagoak dira oro har. Birusen artean lau mota morfologiko desberdin daude. Birus helikoidalak, ikosaedrikoak, esferikoak eta konplexuak. Azter ditzagun banan-banan. Lehenengoz, birus helikoidalak ditugu. Hauek ardatz zentral bat dute, eta ardatzaren inguruan egitura helikoidala dute. Kate bakarreko RNA da haien informazio genetikoa. Bigarrenez, birus ikosaedrikoak daude. Egitura ikosaedrikoa edo ia esferikoa dute hauek, eta informazio genetikoa erdian kokatuta dute. DNA-az edo RNA-az dago haien informazio genetikoa ostatuta. Hirugarrenez, birus esferikoak ditugu, egitura esferikoa dute euren izenak dioten bezala, eta informazio genetikoa erdian kokatuta dago. Kasu honetan ere, DNA-az edo RNA-az dago ostatuta haien informazio genetikoa. Eta azkenik, birus konplexuak daude, eta hauek aurreko birus moten nahasketa dira. Aurretik izan bezala, birusek bakterio, landare edo animalia baten zelulak infektatzen dituzte. Izan ere, nahitazkoa dute hori egitea bizi ahal izateko. Zelularen, hau da, ostalariaren infekzioa nolakoa den aintzat hartuta, bieratako bizi zikloak aurki ditzakegu, ziklo litikoa eta ziklo lisogenikoa. Begira dezaiogun lehenengo ziklo litikoari. Ziklo litikoak lau fase ditu. Lehendabizi birusaren lotura eta barneraketa gertatuko da. Horren ostean, erreplikazio fasea izango da, eta azkenik fagoen mihiztapena eta askapena. Ziklo litikoan, birusaren informazio genetikoan zelula ostalarian txertatu eta zelularen entzimak erabiliz birusaren informazioa bereizten da. Birusaren osagaiak sortu ostean, zelula ostalaria hil eta birus helduak kanpo midera jariatzen dira. Ziklo litikoaz gain, ziklo lisogenikoa ere badago. Birusek haien DNA bikoizteko erabiltzen duten mekanismo biologikoa da ziklo lisogenikoa. Ziklo litikoarekin alderatuz gero, ziklo lisogenikoan DNA birikoa ez da transkribatzen proteinak ikoizteko, eta soilik DNAren erreplikazioa gertatzen da. Zelula prokariotoen birusen kasuan, DNA bakterioaren zitoplasman txertatzen da. Infektatutako bakterioak DNA propioa erreplikatzen duenean, DNA birikoa ere erreplikatzen da, bakterioaren metabolismoaz baliatzen delarik. Ondorioz, birusaren DNA bakterioekin batera ugaltzen da eta kopia ugari sortzen dira. Baldintza egokiak direnean, ziklo litikoa aktibatu daiteke DNAren erreplikazio eta transkripzioa gertatzen dira fago egiturak sortzeko. Orain arte, birusen ikuspuntutik berba egin dugu, baina zein da gure gorputzaren ikuspuntua birus bat barrura sartzen zaionean? Ezaguna da, birus bat gure gorputza sartzen denean, gure gorputzak baitula sistema ezberdinak gorputz hori aurre egiteko, immunitate sistemak direnak. Elementu asko abaia jartzen ditu, gorputzak mikrobiarrotzak sortzitzeko. Lehenengo defentsa lerroa, mekanismo ez espezifikoak dira. Berdin jarduten dutenak edozein mikrobioen aurka. Esaterako, sudurreko eta estetako mikroflora. Bigarren defentsa mekanismoa ere ez espezifikoa da. Ehunetako eta odoleko zelulak dira adibidez. Mikrobiak irentzi eta suntsitzen dituzte. Fagozitoak gehitzen dira. Organismoaren hirugarren defentsa lerroa mekanismo espezifikoak dira, erantzun immunitario emate dutenak. Birusek defentsa lerro ez espezifikoak gainditzen baituzte
defentsa sistema komplexu eta eraginkor honekin topo egingo dute. Defentsa mekanismo espezifikoek osatzen dute defentsa lerro hori, eta hauen bidez, organismoak mikrobio patogenoa hobeto identifikatu eta erantzun egokiagoa ematen du haren aurka. Behin, birusaren informazio genetikoa aztertuz gero, birusaren aurka jardungo dute. Fagozito espezifiko batzuk deituz eta fagozito horiek birusen heriotza eragingo dute. Hala ere, gure immunitate sistema ez da perfektua, eta batzuetan kanpoko laguntza behar du. Immunitate sistemari lagundu ahal izateko txertoak erabiltzen dira. Baina, zer dira txertoak? Defentsa produkzioak dira, gure organismoen defentsa naturalak estimulatzen dituzte, eta gainera, gaixotasunei azkarrago eta eraginkorrago aurre egiteko prestatzen gaituzte. Bueno, eskerrik asko ikusle guztiei. Espero dugu zer edo zer ikasi duzuela birusei buruz eta zuen bizitzetarako baliagarria izango dela. Arpidetu eta aio gazteak!